tipikoa izango hau esatea, no? Zaila da bat aukeratzea, baina zalantzako ditut Slipknot eta Kornen artean, baina Korn esango ez, zeren egia da talde honekin asko gozatu dudala eta mundu berri bat irikizi dela bere garaian. Orokorrean nu metalak oso gor jo ninduen eta Korn esango dut. Kasu honetan egia esan ez dakatela zalantzaikan, Kasu honetan NoFX-en Wolves in Wolves Clothing esango ez, zeren naiz eta beraien diskarik onena ez izan, oroitzen dut nola nire etarekin joan nintzen Amarako arkon zegoen musika dendara, eta bertan diska hori erosi nuen eta urtetan zehar asko gozatu dudan diska izan da. Beraz, NoFX-en Wolves in Wolves Clothing. Kantua eta aukeratzekotan, esango dizut Cigarettes After Sex-en Sweet abestia. Simpleki esan da abesti politia eta unkigarria delako, eta entzuten dudan bakoitzean asko unkitzen nauelako. Edo asko fijatzen ez letretan, edo bat ere ez. Egia da, baina letra bat esan marko banu, Sasha Sloanen Older abestian, letra guztia esango nuke, baina zati bat azpimarratzekotan, I used to be mad, but now I know, sometimes it's better to let someone go. Piskat inglesez nahiko gaizki esan dut, baina zati hori desente iritzen zait. Eta, kizon temazua da. Bi esango ditut, bat da Anal Kant taldeko Seth Putnam abeslaria. Bai abeslaria eta bai taldea ezautu nituen momentutikan, guztiz obsesionatu nintzen bai taldeakin eta bai estilo honekin. Gainera, talde honen erruz edo honi esker beste muturreko estilotara sartzeko aukera izan nuen, edo gozatzeko aukera. Eta Seth Putnam dudik gabe, zeren, esan dakoa, erua zeon, Rip Seth Putnam. Eta bestalde, esango Clyde Lemansky. Dala Cemetery Rapist taldeko, taldea baino bakarlaria da, baina berak egiten ditu bateria, gitarra jo eta gore grindean hain ezaguna den kilkerra hotxak erabiltzen ditu eta bi horiek. Orokorrean streaming bidez. Gainera, zerrenda ezberdina dauzkat momentu bakoitzarako. Adibidez, gimnasioa jouten naizenean zerrenda bat erabiltzen dut, paseatzeko beste bat. Baina egia da, eukin nula bolara bat duela gutxi arte paseatzen MP3-akin jouten nintzala. Eta batez ere bertan sekulako relikia dauzkatelako, eta Spotify edo eta YouTubeen aurki ezin daitezkenak. Adibidez, MySpaceen zeuden taldeak, Jau, Hauteskunde, Debut, Sinstep, No Complete, talde asko, eta MP3-ak paseoak beste modu batera bilakatzen ditu edo sortzen ditu. Egia esan, kostatzen zait pixkat bat pentsatzea, o bat bakarrik esatia, baina esatekotan Amarako atabal esango dut. Zeren, hor sekulako bizipenak bizi izan ditut, taldeekin, bai beste talde asko ikusten, eta oso divertigarria zen, bertara jun, montatu, inongo presiori gabe, teknikori gabe, atabal esango dut. Biarritzekoa ez, atabal Amarakoa, beste gai ondo dago. Orokorrean asko gozatzen dut gaztetxetara jutea, eta bertako jendea, bertako giroa gozatzea, taldeak deskubritzea bai asko gozatzen zait, baina areto bat baina goi esango nuke aire librean edo batez ere belar gainean den edozein kontzertu, asko gozatzen zait. Kontzertu askotatik atean naiz hori pentsatzen izan dela la hostia, baina bi azpimarratuko ditut. Bata Andoaingo gaztetxean, izan zelako horrela, ikusle gisa joaten nintzen lehenengo kontzertua, eta zen Cohen, Krillin eta Debusen kontzertua, eta liuratua gatu nintzen kontzertu horrekin, eta buruan klik bat egin ziten zerbaitek. Eta horretaz gain, esan behar bat, Resurrection Festeko Suicide Silenceen 2012ko kontzertua. Batez ere, garai horretan asko entzuten talde bat zelako, eta urte hortan bertan Mitch Lacker hil baizen, eta ohore bat izan zelako bera taula gainean ikustea. Oroitzen dut nire diruarekin, behin nintzala aitakin batea Amarako musika autonoma dendara,
sekulako denda, eta bertara gerturatu ginen Dead Kennedysen Fresh Fruit and Rotten Vegetables diska erostera, eta hori erostaz aparte gogoratzen dut nola bertako Alberto dendariak, sekulako tipoa, How Slowlyren Press diska eta Materiaren Time Will Tell diska operetez duzkidan, baita NoFX-en txapel bat ere, eta beti horretuko dut, ez dakit, kriston kariñoa diot denda horri, eta horretzen dute bai nola behin joan ginen nire eta ni beti bezala dendara eta itxita zegoen, beraz, Alberto musu bat. Oraindik bera, ez dut erosi, baina beraekin gatu nago ja erosteko, eta da Danikoreren Moonshine and Gold diska. Laguna dut, Dani, eta Dark Country egiten du, beraz, entzun zazue.